Kutxa honetan daukat gauza batzuk garrantzitsuak direnak nirentzako. Kutxatxo hau txikitatik eman zidaten, eta gauza asko gordetzen dut barruan, eta oso polita da nirentzako. Zinta hau txikitatik dantzatzen eta abesten nuen askotan, oso garrantzitsua da nirentzako. Liburu hau jaio nintzenean eman zidaten. Hor, apunteak apuntatzen ziren nire aitak. Argazki hauek nik txikia nintzenean nago. Hemen nire osabekin, mendian, nik bakarrik eta nire lehengusunekin. Mapa hau 5 urtekin eman zidaten. Hemen ikasten nuen lekuak. Hau izan da guztia, espero dut zuei gustatzea.